Telebistako albistegi batean ludopatiaz dihardute, eta Espainiako estatuan gero eta gazte gehiagori eragiten diela diote. Minutu batzuk igarota, telebista kate horretan bertan, kirol apustuen iragarkia erakutsi dute. Horrelakoa da negozioa. Apustu-etxeak asko ugaritu dira, batez ere hirietako langileen auzoetan, eta online jokoaren publizitateak urtean 100 milioi euro inguruko kostua du. 15 minutuan behin, aipatzen da online jokoa kiroletako irrati emanaldietan, iragarkietan jende ospetsua azaltzen da, hori guztia publiko, gero eta gazteagoa erakartzeko. Ludopatiaren profila aldatu eginda berriki. Jada ez da txanpon makinetan jokatzen duen 45 urteko gizonezkoa. Apustu mendekotasuna duen 24 urteko mutil gaztea baizik. Azken urteetan laukoiztu eginda tratamenduan dauden gazteen kopurua. Komunikabideek negozioa egiten dute gizarteko gaitz baten kontura. Horixe bera gertatu zen hamarkada askotan prostituzio iragarkiekin. Egunkari handiek ez zioten berehalakoan uko egin publizitate mota horri, iragarkiek internetera jauzi egin eta publizitate horrekin irabazteari utzi ziotenean baztertu zuten. Asko dira apustu-etxeen publizitatea debekatzea eskatzen dutenak. Debeku hori ezarrita dago Italian eta Belgikan, esaterako, baina bien bitartean komunikabideek negozioaren alde apustu egiten jarraitzen dute.